Eta Andrak, kasureko tailerretan eta itzen eben beharrik? Ba, egeben, baina pas desan, Andrak biherrin ote ziren, da eskondu bibenien, ia emototzen dote esaten zana, da urten egeben, ja. Osa, enpresetan geratzen zana biherrin esan ondo ikusten. Da, biherrin debizinak eta tailerrin, ba, ja, eskontze zinin... Itzi beharra, ez da? Itzi. Bai. Eta ze eratako fabriketan, ze danatan ez eben Andrak eiten? Ez, Andrak ofizietan da egeben gehia, da ba, montajien da holan bai. Baina estampazioen da holan prentsetan da... Holanek ez, ez da? Ez, gitxia. Eskubierrak egeben zan Andrak. Eskubierrak dago Andrak fasilidade handia deke, velozidade eskuetan. Errestasunez, da? Ba, errestasune, gizona baino gehia. Eta gizonak, biherra, pixun biherrak eta horre. Bai, eta inderra edo gehiago behar dan lekuetan, ez da?